Zentzu plazaratu den liburuan jaso dira Araba sarearen gaineko azalpenak eta baita bertan ibili ziren kide batzuen biografiak ere. Jakina da Bittor Etxebarriak abiatu zuela sarea, gero Itziar Mujika erantzi zitzaiola eta azkenean Delia. Teresa Berdez izan zen Bilboko ardura hartu zuena. Berez Teresa lehenagorik ere gaztetarik emakume abertzale batzako kidea zen, eta horrezagaitik ohituta zegoen kartelara joaten, han preso zeudenak bizitatzen. Sarritan hartze zituen preso eusko alderdi jeltzalekoak. Eta Larrinagara joate zen, batez ere Larrinagara. Testu inguru honetan kokatuko dugu Teresaren lana, ze presoak eskatuta sartu zen sarean, eta horrela Eusko Jaurlaritzako barne zerbitzuari lagundu. Maria Teresa Berdez Elorriaga bilbotarra da, Jardines kalean jaioa 1907ko apirilaren 23an. Eta ikasketak aizparekin batera Las Esclavas kolegioan egin zituen. Neba biak Orduñako jesuitetan ikasi zuten. Teresaren aita, Emeterio Berdez Atxirikak, Juan del Masen liburu denda eta inprimategia hartu zituen, eta Berdez Atxirika jarri zuen abian 1906an Korreo kaleko 9. Kale hori, sasoi horretan garrantzitsua zen, bertan zeuden Euskadi eta Eguna egunkarien bulegoak, edo emakume bertzale batzako bulegoa eta Eusko Gazte direna. Berdez Atxirikak aldundiaren lan guztiak inprimatzen zituen, edo Lauazeta, Lizardi, Orize eta Arantza direnak besteak beste. Sabino Aranaren Bizkaia por su independenziare atera zuen 1932an. Teresa dendan zegoen lanean eta giro hori bizi zuen. Gerora ere, baita Zendukeran eta Jose Felix Nebak negozio hartu zuenean, Teresak bertan jarraitu zuen lanean. Familiaz dira abertzaleak, Eusko Alderdi Jeltzalekoak dira aita semeak behintzat, eta Jose Felix Bizkai burubatzarreko kide izan zen. Alaba sarean bere implikatuta egon zen, Jose Felix naiz eta 1940ko ekainean libre utzi zuten. Larrazabal batailioiaren ikurrinaren amabitzia izendatu zuten, izan zen Teresa, eta horretaz oso arro zegoen. Bera, Euskadiren alde dozer egitoko prest agertzen da, Gernika bombardatu zutenean. Dino askatasuna defenditzeko alduena egingo duela. Bitartean, aita hil egiten da, gerra gogortu, alemanak Bilbo konsaina bombardatu zutela dino, eta azkenean Babilon sartu ziren ekainaren 19an, bertakoen bizitza aldatuz. Alaba sarea berez Antoñako goraberak ezagutzeko sortu arren, gerrak ekarri zituen ondoriei aurre egiten saiatu zen. Eta horretan, Teresa Berdezek Tomasa edo Timotea Ariz izena hartuta, sarerako hasi zan lanean, Deliarekin harremanatan jarri zen, senarra fusilatu zioten egun berean, gorpuaren ardura berak hartu zuelako. Teresak lan handia egin zuen informazioa batu ganatzen, Delia Laurobari eta Itziar Mujikari helarazten eta haiek Bitoriri. Bilboko dendan jasotzen zituen informazioa eta bestelakoak beti edo gehienatan emakumeen eskutik. Ara ekartzen ziotelako behar zena. Teresari beste lagun batzu bere lagundu zioten, ezaguna dira Niceto Anton eta Federico Gortubai, Burgoseko espedienteak ateratzen eta foreign officera bialtzen lagundu ziotelako, eta heriotza zigorra zuten personen espedienteak aldatzen lagundu ziotelako. Eta horretarako zigilua, Patxi Lasak ekarri zuen Frantziatik lagun bat eta arek falsifikatu zuen. Teresaren lana funtsezkoa izan zen preso askoren bizitzak salbatzeko modu horretara. Alemanak Pariseko Eusko Jaurlaritzaren bulegoan aurkitu zituzten dokumentuak eta Frankori eman, eta dokumentu horiek erabili zituzten sareko kidea detenitzeko, preso hartzeko eta epaitzeko. Teresak kartzelako egunerokoan dionez, urtarrilaren 6an, 1941ko urtarrilaren 6an atxilotu zituzten Bilboko taldea. Julian Arregi, Antonio Causo eta Jose Felix Neba eta bera.
Trenez eraman zituzten lehenengo Donostiara, gero Madrilera, eta Fomenton, Claudio Coelhon eta gero Pentasen egon ziren. Eguneroko horretatik eta etxerako kartadatik badakigu Bentasera heltzerakoan inpresioan hartu zutela, eraikuntza handia zelako eta lehioak ere handiak, baina garrantzizkoena izan zen han aurkitu zituzten zerora batzuk. Hemengoak zirela eta ezagutzen zutela kasua eta etxekoak bere zituztelako egoera antzekoetan. Ama Josefina izan zen Durangokoa, ahalegin handiak egin zituena euren kartzelako bizitza arintzeko, giltzak eman ere bai, erizaindegikoak, ekonomatokoak, sukaldekoak eta zerora euren lekuetakoak bai. Modu honetan, apur bat arindu egin zuten funtzionarioen presioa. Teresak hala ere humorez azaltzen du kartatan nola azarratzen zaion Marina Iaire funtzionarioa edo Lamorros. Nebarremantzako karta idazten du Teresak, bere bizitzan idatzi duen kartarik zailena dio, kontatuz, kanpotik enteratu baino lehenago, matxinada eta espioitza laguntzea leporatzen diotela. Kartatan kontatzen du zelan jende askoren bizita izaten dutela. Pakita, Maritxu, Eulalia, Maria Angeles, zerrenda luzea izaten da, ze emakume hauek ingurune sozial handia utzi dute kanpoan. Paketeak ere askoia osatzen dituztela, Elizondotik, etxetik, ezagune bidalitakoak, baina beti daukatela despensa beterik. Zikoinari nuntzioaren bizita ere izan dute, diotzo Amari, nahiz eta funtzionari ezaien gustatu bizita hori. Ostera, presoen artean aita zandu etorri zala zabaldu dela, kontatu dio. Epaiketa egunean altzatu orduko 3 deskarga entzun zituen, Teresak. Ekialdeko kanposatukoak izaten ziren, hurbil zegoelako eta entzun egiten ziren. Epaiketara oinez joan eta emozio handikoa izan zela gizonek harrera egin zietelako euskabendaren txistuka. Eta harrituta geratu zirela 19 heriotza zigor eskatu zituztenean. Egun gogorra pasatu eta gero, nekatuta, oheratu zirela jagi-jagi kantatuz. Azkenean, epaiketa eta gorabera batzuk pasatuta, 25 urteko espetxera kondenatu dute Maria Teresa Berdez. Baina Luis Alabari ez diote heriotza zigorra kendu, eta eurak berarentzako karta idatzi eta gero, gaubelan egon zirela, goizaldean tiroketa entzun arte. Egoera larria izan arren, etxera bialdu zuen kuadernotxoan argi uzten du ez dagoela damututa, geratzen zaiola la satisfacción del deber cumplido. Kartzelan pasazuen 2. aberri egunean emakume abertzale promesa berritu zuen, Euskadiren askatasunaren alde hiltzekoa. Teresak liburuak eskatzen ditu sarritan etxera. Gizonentzako ez dutela zer egin handirik eta tabako gehiegi erretzen dutela eta enziklopedia Dalmau edo horrelakoak bidaltzeko. Ama Josefinarentza sakramentuen errituala eta berarentzat Zabalaranaren gramatika nahi lukela denbora daukalako euskera apurbetik ikasteko. Musika salea da, eta orduen teoria musikal eta solfeo de los solfeos behar ditu, edo Pierre Lotiren libururen bat, edo bidaietakoak. Dio Teresak Las Baskas ondo konpontzen direla presa guztiekaz, parte hartzen dutela kartzelako bizimoduan. Baina berak gaixoak zaintzen ditu, han gaixori dauden emakumeak asko dira, eta eurekin egoten da berbetan askotan. Hilten lagundu bai, Kasimira Katxarro izan zen komunista bat bertan zegoena, eta odola eman dio, baina hil egin da. Askori laguntzen die Teresak hil zorian. Ekonomatoko ardura eta postarena behartu ditu, 1953an, eta ekonomatoa kudeatu egiten du inventario eginez, egunero kontuntuak eta hileko balantzeak. Eta posta banatu egiten du, ordu beteko lana dala dio, ze bentas handia dela.
Teresa Bitorio eta Itziarre 1954ko martxoan behin-behineko askatasuna lortu dute. Etxera joan arren egun batzuetarako, adostu egin dute, erbestean bizitzeko agindua jaso dutelako, Madrilen bizitzea elkarrekin. Han Madrilen, Retolazaran etxera joaten ziren batzutan, batez bere Bitori eta Teresa, Irujo, Kodo Mitxelena eta beste batzuekin erresistentzian lanean ibili zirelako. Hurrengo urtean, 1955, urtebete pasau egiten du lan, liburutegiko material almazen batean, Redondo eta Arrieta Donostiarragaz, Itziarren ezaguna izan zena. Azken denboradan, bizitak egiten dituzte, eskertuta daudelako jaso duten laguntza. Aipagarria da Elisa Kalonge. Madrileko lehenengo kontzejaletariko izan zelako, beste Maria Etxarri eta Blanca Igualekin batera. Hiru emakume hauek Madrileko estatutuak onartuta, 1924an abiatu ziren lanean udaletxean, lehenengoz, feminismotik eta elkarte sindikal katolikoetatik sartu zirelako. Teresa 1956ko irailean etorri zan Bilbora askatasuna lortuta. Bitori berarekin etorri zan eta bertan geratuko da, liburu dendako langile moduan, ze Elizondon mugatik hurbil bizi da eta ara joaterik ez dauka. Teresa berdez etxera itzulita, liburu dendan jarraitzen du beharrean. Eta artean bezala handik aurrera behar zuenari laguntza ematen dio. Horrela, aurkitu dugu 1959an atxilotu egin zutela berriro, Bilboko Koliseo Albian ikurriñak zabaldu zirenean. Berari propaganda ilegal egiteagaitik akusazioa egin eta epaira deitu zuten 1953an. Alaba zerekoagaitik indulta 1957ko otsailean jaso zuen, eta berarekin batera, sasoi berean, Antonio Kausok eta Julian Arregik, bere Bilboko kideak. Maria Teresa Berdez Elorriaga Bilbon hil zen 1959ko martxoaren 16an. Munduko abertzale guztien artean harin zabaldu zen berria, eta bateko transbesteko prentsan haren aldeko laudorioak azaldu ziren. Pello Irujok idatzi zuen, elkar ezagutu zutela behin-behineko askatasun egunetan Madrilen. Desterruan zeudela kausa beragaitik, baina borrokan bakoitza bere erara. Teresa kontatu ezineko gauzak ikusita zegoela dio Irujok, beti iribarrez. Maite nuen, dio.